mundu aberatzean bizi gara askoz gutxiago konsumitzen eta gutxiago emititzen duten horien bizkar, eta beraz zor bat badaukagu haiekiko. Egoismoak ere eramaten gaitu bertara, zen eta hor Galeseko horiek esaten duten bezala, bera, gu Gales daukagu herrialde bat oian asko galdu duena, azkeneko hamarkadetan nahi gara esfortzu bat egiten berriz oianak eta esiak eta ugaritzeko, ondo begiratzen balima dugu, klima aldaketa hemen baino gehiago jokatzen da urrutiko basoetan, beraz hor ere interesatzen zaigu guri laguntzea.